Oto, barkatu, Europara iritsi nahi dut. Laguntzeko bide bat hartu nahi nuen, gure atzean ez dagoelako etorkizunik. Begiratu dut eta ez dago. Berez antzeslana da iaia monologo bat, edo. Zambuk hartzen da Ibrahimaren papera eta bera hitz egiten du publikoakin. Eta gero aparte, bi plano moduen ezberdinduko genitxun izango zala narrazioaren planoa Ibrahimak hitz egiten diola publikoari, edo beste plano bat izango zala ekintza. Eta justo Lipusek, Eiarak eta Hirurok jokatzen dugu hor ekintzaren plano hortan. Berak kontatzen dauena, guk nolabait edo gorpuzten dugu berarekin batera eta hor sortzen dugu zestena ezberdinak. Zambu beti da Ibrahima, baina bestiok hori, 15 eta 20 pertsonei artien daukeguz bakoitzak. Hasieratik antzeslan oso, baina errenko pelitxe da baita pertsonai ezberdinak eukitzie antzesteko, niri pertsonalki asko gustatzen jata, jokatzie pertsonai ezberdinekin. Nik dauke eta adibidez Minanen papera, Lasanen papera, Ibrahiman anaixana, baina hori da. Bai, antzeslanien esaten da, eta liburuan Minanek esan nahi dau anai edo arreba txikia. Naiz da gazteleraz liburua hermanito deitu, berez bai neskian dako eta mutilan dako da. Eta bai, anaia naz, baina justo aurreko estenan igual osaba zarra naz, edo ez dakin hor, pila bat pertsonaia daukedaz, bai. Kontatzen dana da benetan pasau jakon historia bat, Ibrahimari benetan pasau jakona, baina orokorrian jende askok pasau izan dauena. Gainera beti oso historia antzekoa da, eta horri ikusten da Afrika subsaharianako herrialde batetik urten eta Europar arte dauen bidien, naiz eta guk normalien buruen daukegun bakarrik igual Mediterraneoan gurutzazie. Horretaz aparte, migrazioan euneko oso altu bat geratzen da bakarrik Afrikako migrazio internuen. Eta hori da pixka kontatzen dauena. Egia esan antzerlana ez da zerbait objektiboa, oso subjektiboa da, Ibrahimaren historia entzuten dugu, berak ametsi kontauz dotzan moduen. Baina egitan badakigu hori estrapolau aldala beste pertsonai. Eta hori da ikusten duguna. Enaz, ez dudaz kontauko, jendia gonbidatzen dut liburua irakurtzera eta antzeslana ikusten etortzera. Baina hori kontatzen diana bidaian fase ezberdinetan gertatu izan jako izan gauzak. Gauza txarrak gehienak, baina horietan laguntasun historioak eta gauza politxak ikusten dira. Zoritxarrez oso momentu egokixen etortzen den historia da. Gai honekiko garrantzitsuak diala bi gauzak. Alde batetik notizixak irakurtzen dugu zenak datuak, benetako datuak, zifrak eta horrek danak. Eta gero beste alde batetik subjektuak eta izenak jartziez, azkenien hori da benetan guri heltzen jakune. Eta askotan Gazako zerbait ikusten dugunean moduen datuak ikusten duguz, eta ia oitxuga. Zieran zan ikusten ginen ume bat bere hildako anaisakin eskuetan, eta horrek heltze oskupila bat, baina hainbeste die, jaztu dugu zela. Pixkat, honekin iguala gertatzen da. Eta horregatik nik uste badala importantie olako historiak jartzi, eta jendia heltzen jakoz, eta gutxienez eukitzeko kontzientzia ez azteko ikusten dugu zen zifra horiek benetako zerbait diala. Amets bai euki dugu prozesu zuen ziar, Ibrahima ez, azkenean ametsek zaindu nahi zeban Ibrahiman historia. Ez hartu merkatuan dinamikan, azkenean ezinezkoa da, liburu batekin merkatuan dinamikan sartzezu eta antzeslan batekin, baina nolabait ere izatea benetan zaintzatik edo ezin egon batzutatik nahi izatea historia hori kontatzea. Eta orduan amets euki dugu prozesua zuen ziar, etortzen zen entxegoetara bat egonaldi amaieretan eta azkenengo egonalditan egonaldixan egun nahikotxo etorri zen, hor 1000 nota emoten zitxun, hizkuntzan inguruan, azkenien berak lortu dauena liburuan da Ibrahiman kontatzeko era, gainera Ibrahimak frantsesez kontaute, berak euskeraz jartzie. Eta hori, pila bat nota, niretako izan da, nik hasieran eneban zinezten. Arte drama behitxu, karreran sartu horretik eneban ezagutzen, eta karreran sartu eta ikusi nebazan lehen antzeslenateko bat izen zen Zaldi Urdina. Zen zalamen, ermuen antzokixan. Eta, geroztik jarraitzu izan dodaz gehixau, klasien ikasi zen dugu, Euskalde antzerkisa aipatzen denien, eta ezinbestekoa da, konpainia bada. Eta nik ezagutu neban Lipuz tailer batien, eta gero idatzi zoztan nion eneban zinezten.
estreinatu aurretik ja bagenitxun emanaldi desente lotuta, eta horrek emoten zozkun segurtasun bat, edo ez. Osea, ezkenien estreinaldi aurretik kriston urduritasuna genekan, ze badau espektatiba bat betetzeko antzeslanakin. Eta ezkenien zuk liburua irakurtzen dozunean, eitxozu imaginau zure buruen zerbait, eta gero antzerkixan igual ez daukezu aukera inbeste imaginatzeko, eta igual guk ez dugu azertau zuk imaginau dozunakin. Guk eitzen dugu, hau da gure minan, eta erakusten dugu hori, baina igual ez da zuk zure buruan zenekana. 71 emanaldi edo indoguz, ja, zorionez, jentez beti daukegu, hori ez da labikoen antzerkixen, pilo bat jende gazte etortzen ari da, eta guk guretako ikustiek gure adineko jendie interesatzen dela itzen dugunakin, edo ekartzeozku postasun handixe.